Seguro nago, hau lagun artean kantatu duzue inoiz, ezta? Eta bestela ziur entzun duzuela kuaderiaren bat oiuka abesten. Banik gaur abesti horren protagonistaz hitz egingo dizuet. Abestiaren egileaz ez, eh? Urepeleko artzainaz. Baina nor demontre zen Urepeleko artzaina? Fernando Aire, edo gehienok ezagutzen dugun moduan Salvador. Urepelen jaio zen, Nafarroa Beheran, 1920an eta garaiko bertsolari ezagunenetako bat da. Baina, Salvador jaunarekin jarraitu aurretik beharko duzuek kokapen pixka bat, ezta? Bertsolaria zela esan dizuet, jakingo duzuen oski, baina azalduko dizuet bada espada. Zer da bertsolaritza? Ba, hauxe zioan Xabier Amuriza bertsolariak deskribatzeko bertso bat erabilita. Neurriz eta errimaz, kantatzea hitza horra hor zer kirol mota den bertsolaritza. Neurriz eta errimaz, hitza. Ulertuta, ezta? Azken hamarkadetan bertso saioak eta bertan aritzen diren bertsolariak bihurtu dira bertsolaritzaren aurpegi ezagunena. Maialen Lujanbio, Amets Arzallus, Alaia Martin, ezagunak egiten zaizkizue? Bapatean eta improvisatuz egiten dute bertxotan, eta gehienetan gai jartzaile batek emandako irizpideak jarraituta. Baina ez da beti horrela izan. Lehenengo bertsolarien aztarnak 15. mendearen bueltakoak diren arren, 19. mendetik aurrera hasi zen ugaldu eta garatzen. Eta orduan, ahozko bertsolaritza bezain ezagunak ziren papererako egindako bertsoak. Kantapaperen bidez zabaldutako bertsoak oso modan egon ziren. Izan ere, hori zen orduko gertaera eta albisteak jakinarazteko modu zuzen eta herrikoiena. Iparragirre eta Bilintxek idatzitakoak dira garai haietako bertsoen adibide ezagunenak. Behin batean Loiolan adibidez, Bilintxek idatzi zuen. Eta Iparragirrek aldiz, Gernikako Arbola kantu ezaguna. Baina baziren ahoz eta ingurukoak zirikatu edo entretenitzeko bertxotan egiten zutenak ere. Apuntatu beste izen bat horren adibide ona dena, Fernando Amezketarra. Baina utz dezagun 19. mendea eta egin dezagun aurrera, 20. 1925ean lehen aldiz bildu ziren Euskal Herri osoko bertsolariak txapelketa batean parte hartzeko. Bertsolaritzan iraultza handia ekarriko zuen horrek, harremanetan jarri baitzituzten joera, estilo eta jatorri desberdinetako bertsolariak, Basarri, Txirrita eta beste asko. Baina kolpetik eten behar izan zuten txapelketak abiatutako segida. Zergatik? Espainiako Gerra Zibilagatik lehenik eta frankismoaren debekuengatik ondoren. 60ko hamarkadara arte itxaron behar izan zuten berriz ekiteko. 60ean, 62an, 65ean eta 67ean egin ziren txapelketak berriro. Lehenengoa Basarri nagusitu zen. Eta azken hiruetan aldiz, bertsolari berbera, Manuel Olaizola, Uztapide. Gerra aurretik ere bertsolari izana zen eta zubilana egin zuen gerraurreko tradizioaren eta bertsolari berrien artean. Baina ez aldizuet esan Urepeleko artzaina zariko nintzela gaur, Fernando Airez, Salvadorrez? Ba oraintxe da momentua, izan ere Uztapidek eta Salvadorrek oholtza konpartitu zuten eta ez gutxitan gainera. Badakizue zein den Salvadorren bertsolari ibilbideaz gehien gogoratu eta aipatzen den unea? Ez? Seguru? Lasai. Nik kontatuko dizuet. 1967ko bertsolari txapelketako finala zen, Donostian. Lau bertsolari geratu ziren eta haietako bakarrak jokatuko zuen buruz buruko finala aurreko txapeldunaren kontra. Epaileek finalera pasako zena Salvador izango zela adierazi zuten unean lehertu zen publikoa. Gipuzkoarrak ziren entzule gehienak, eta nahiago zuten beste bertsolari gipuzkoar bat ikusi finalean ulertzeko zaila egiten zitzaien iparraldeko artzain hura baino. Txistuka eta oiuka hasi ziren ikusleak, ia 5 minutu irauntzuen burrumba sortuz. Eta zer egin zuen Salvadorrek? Isildu? Alde egin? Ez ba? Mikrofonora hurbildu eta alaxe hasi zen abesten. Ikusle batzuek txistuka jarraitu zuten, baina ez denek. Txalok hasi ziren beste asko. Pentsa, bertsoa eten behar izan zuen Salvadorrek, baina eten txiki bat egin, arnasa hartu eta indarrez jarraitu zuen berriro. Zuek ez bazia dekontentu, errua ez daukatazlik, txistuako bi.
Eta orduan bai, azken esaldi horrekin txaloka lertu zen frontoia. Hori da ziur asko bertsolari txapelketen historia luzean bota den bertsorik gogoratuena. Hori bai, etzen nahikoa izan garaipena lortzeko. Bada esaten duenik epaileak ez zirela ausartu merezi zuen txapela Salvadorri ematera. Auskalo, badakiguna da ez zuela irabazi. Uztapide izan zuen finalean buruzburu eta berriro ere bertsolari gipuzkoarra nagusitu zen. Hirugarrenez! Salvadorri dagokionez, txapelduna etzen sekula izan, baina beste hiru aldiz izan zen oso gertu. Hirugarren egin zuen 1960-an, 1962-an eta 1965-an. Eta pentsatuko duzue. Ez pasuen sekula irabazi, zergatik da hain ezaguna orduan? Bueno, ba, dendena ez delako sari eta txapeletan neurtzen. Salvadorrek bertso estilo liriko bat ekarri zuen. Oso poetikoa izan da ere, zehaztasunik bat ere galtzen ez zuena. Ipar eta Hego Euskal Herriko bertsozalen arteko harremanak estutzeko ere garrantzitsua izan zen bere lana. Baita Matin Lapurtarrarena ere. Eta horrez gain, bertso idatzi ederrak ere utzi zizkigun. Hiru liburu argitaratu zituen Auspoa sailaren barruan. Ezin bertzean, Herria gogoan eta Odolaren mintzoa. Bertan idatzitako bertsoak kantu bihurtu dituzte hainbat musikarik. 1966-an hiltzen bihotzekoak jota. Bere omenez Urepelen antolatutako omenaldi bat egintzen egunean. 56 urte besterik ez zituen orduan. Bukatu aurretik azken kontu bat. Zuen artean betaurreko moreak dituenik badago konturatuko zen honezkero. Orain arte esan ditudan izen guzti-guztiak gizonezkoenak dira. Eta orduan zer, ez altzegoen bertsolari emakumezkorik? Bai noski. Duela hainbat eta hainbat mendeko testuetan jada aipatzen dira improvisatuz kantatzen zuten emakumeak eta gerora ere izan dira. Ez ordea gizonezkoentzat soilik gordetako plazatan. 1980-etik aurrera bai, tantaka, emakume askok pitzatu dute haiei bidea oztopatzen zien aurreiritzi eta traba pareta hori. Gaur-gaurkoz, adibidez, Maialen Lujanbio bertsolari Hernaniarra da Euskal Herriko txapelduna. Nahikoa gaurkoz, ez da? Maite zaituztet, baina ez txisturik jo, mesedez. Aio, nahi duzuen arte!